When you get older, plainer, saner, when you remember all the danger we came from. Urtarrilaren 12an gazteok ere Bilbora. For the days of no surrender years. Bueno, urtarrilak 12 euskal preso guztiak Euskal Herrira. Urtarrilaren 12an denok Bilbora. Etor zaitezte gurekin. El día 12 yo también estaré en Bilbo. Presoak hemen behar ditugulako urtarrilaren 12an denok Bilbora. Urtarrilan 12an badakizue denok Bilbora. Feministak argi dugu emakume preso eskubideen alde, gu bagoaz Bilbora. Gora borroka feminista. Gora! Por el fin de la conculcación de los derechos de los presos y presas políticos vascos, orain presoak. Nos vemos el próximo día 12 de enero en Bilbo o Bayona. Os esperamos. Urtarrilaren 12an denok Bilbora. Garrantzitsua da. Kaixo, Poba naia gara, eta bat egin nahi dugu urtarrilaren 12an egingo dan manifestaldiarekin. Venga, animatu! Agur! Agur! Lehengatik, duina zunagatik, giza eskubideangatik, urtarrilaren 12an ni ere Bilbon egongo naiz. Urtarrilaren 12an Bilbon eta Baionan egongo gara. Bizirik eta etxeran nahi dugulako. Presoen egoera eta presoak egotea bera ez da justua gaur egun, eta Bilbora joango gara erakusteko gehieno gaudela presoak orain ekartzearen alde. Eta, bueno, Bilbao joango gara, ja, badela garaia, no? Aspaldi zen garaia, etortzeko eta denok etxera goteko, eta noski nola ez urte honetan oraindik horrela, hori bada garaia, Euskal preso politikoei zor zaizkien eskubideen alde, denok Bilbora. Badelako garaia etxean eukitzeko, orain presoak. Soy Santos Iñurrieta y me adhiero al apoyo a la plataforma Orain y a la manifestación del 12 de enero. Ahora, aquí, orain, hemen, Bilbon eta Bayona. Para conseguir que en la agenda vasca, en la relación con los gobiernos español y francés, se coloque como requisito sine qua non el cambio en la política penitenciaria. Nos vemos en Bilbao y en Bayona. Ezin da bakea espero, parte den alde batek gerran jarraitzen duenean. Bakegintza eta elkarbizitzaren bidean, orain presoak. Persona ororen eskubideen aldean. Euskal presoen salbuespen egoera bukatu dadin, urtarrilaren 12an denok Bilbora. Urtarrilaren 12an daukagu zita. Bai Bilbon, baita Baionan ere. Animatzen zaituztet, manifestazio hauetan parte hartzea.